Imanol Izaza, Eibar taldeko kirol zuzendaria, denboraldia bukatzen ari garen honetan, urtero bezala errepasoa egin nahi dugu taldeekin, talde handiekin, da baita ere xumeekin, eta jakindeko genuke beraz, nola juntzen zuen aurtengo denboraldia? Bueno, denboraldia oso ondo hasi genuen ez, hasieratik karreran egoten saiatu ginen, eta nik uste lortu genula. Egia da temporada hasieran ingen dituen karrerak nibela handikoa ziela, Kopa Espainiakin, Bidasoa eta zauekin ez. Baina, bueno, nik uste temporada hasiera nahiko txukunen genula, eta bukaerare bide hortatik dijoa ez. Egia da suerte atletikan ez dugula suerte ez dugu suerte perfektua duki ez. Kaidan atletikan eta pintxaz atletikan momentu txarretan. Baina nik uste ekipo gaztia eukita, lehenengo urteko asko eukita, urrengo urtiei begira edo korredora hauek detaile politiak utzituztela. Beti hasten ari zareten txerrendulariak dituzuela, larrikatzen dezuela, baina aurten egia da pixkat aurrerago eta pixkat hobeto ikusi zaitu egula, batez ere lehenengo urteko txerrendulariak ikusgarritasun handiago eman dizuete, ez? Bai, hori da, lehenengo urtetik abisatu genuen ez, aurten pasaden juniorran kamada hau edo ez, oso ona zela, lehenengo urtetik ikusten zen, eta guri beste ekipoei bezala nibela handiko txirrendulariak etorri zaizkigu, eta egia da lehenengo urtekoak izan, oso indartsu etorri diela eta hurrengo urtetan karrera oso nakiteko gai izango diela. Endeko Arrozpide, lehenengo urteko txirrendularia Eibar taldean denboraldia bukatzen eta jakin nahi genuen zen zaizun lehenengo urte honetan afizionatutan. Bueno, egia esan espero baino hobeto. Hasieran beti kostatzea pixkat karreran martxartzea, baina pixkanaka martxartzen junga eta hobeto sentitzen junga, da berroain ondo bukatzen temporada. Aurten lehenengo urtekoen belaunaldiak bizia eman diozue Eibarri eta egia da aurrerago eta sendoago ikusi zaitu egula. Egia esan lehenengo urteko txirrendulari asko gara eta maila txukuna eman dugu, eta baita ere veterano asko erakutsi gu eta horrek beti laguntzeu. Aritzein, lehenengo urteko txirrendularia Eibar taldean lehenengo urtea bukatuta afizionatutan edo bukatzear zaudetenean, jakin nahi genuen, zen muzkun zaizuen aurtengo denboraldian. Pues nik uste ondo lasai pixkanaka ikasten hasi ginen, lasaitasunakin, eta nik uste pixkanaka pelotoian gero eta hobeto junge gala. Maila handiko tropelean aritzen zarete ia astero, maila handiko gazterretak ditugulako Euskal Herrian, eta zeuen burua pixkat erakustea lortu duzue, lehen postu honak ere lortu dituzu, beraz imaginatzet konten egoteko modua, eh? Bai, oso konten, nik uste nun espero hain ondo ibiltzea urten, hobekuntza aurreko urtarekiko, eta nik uste konten egoteko modukoa dela denboraldia. Talde apalean zaudete, pausua emateko beste modu bat, ez talde handietara jugotzea, baizik eta talde apaletan progresio bat bilatzea, ez? Bai, hori da, nik uste batez ere disfrutatu behar dela, eta talde honetan hori lehenengo gauza da, eta aurrera jarraitzeko gokin, hurrengo urte. Hurrengo urteetara begira, gorago begiratzen hasi beharko zarete, helburu handiagoekin, eh? Bai, nik uste hurrengo urtean beste aurrera paso bat eman dezakegula talde bezala, eta karrera lehiatzen hasi daitezkela. Eskerrik asko. Zuri.